Moldatu nahian tramankulo hauekin, 6-4 bakarrik gabi. Egia da, ikasiko dugunerako ja. Txanda bukatzen dugula. Tiket bai eta dana, inguruko taberna guztien moduan. Eta ez nago bat ere sistemarekin, behintzat, eta zartelagaz orgaintzarekin. Zerito bat, kaina kalimotxo. Dirua, zera daukagun aukera bakarra, eta kargatu. Hemen ateratzen da tiketa. Bidaltzen badugu, QR ateratzen bada, eta imprimatu ematen badiogu, tiket fisikoa. Urtean zehar, 9, 10, 11, 15 egun eukinda txosna, ezin da alderatu urtean zehar ostalaritzan edo enpresa bat duen lanarekin. Mazortzitik ona beti egin dugu eskudirutan. Eta bebai, filosofikoki pentsatzen dugulako berreskuratu behar du Bilboko hiriak eta horrela egiten ditugu ekintza guztiak. Jai herrikoiak Euskal Herri mailan dakagun altxor berezi eta polit bat da, eta horren atzean badauz pertsona batzuk edo interes batzuk ez dutena nahi horren alde egitea.